Egunon jainkoak. Plentzen gaude, Gorlitzerako bidean eta, gaurkoan, esan beharra dago, Euskal Kostaldea zeharkatuko dugula bizikletarekin, nire lagun Daniar batekin juntaunaz, aurretik dabil, Hansenekin. Eta, pixkatxo bat, hemen Bizkaia eta Gipuzkoako kostaldea ezagutu. Eta, hau apotxatuaz, igual listado berriari emango diogu aukera, Gorko Route. Eta, Gorko Route hontan, Euskal Kostaldea. Así que, venga, bantxe. Euseko sortzitan, eta horrea. Urrengo egitxoa, Plintzi Gorliz, eta gero, Armitza. Eta hortila, aurrera. Así que, ongita horriak, Gorko Routera. Orain berotu ez, eta ja Armintzan. Hemen portutxoa, lehen katxopo eta hemen basen garito jaten zana, baina, orain ere omen. Eta hemen gauzari famatuena, Agustin Ibarra holantzea bat, hemen dizeri famatuena reggae kontzertuak eta reggae festivala. Venga, hemendik Armintzatik badakizu hurbil-hurbilean zer dagoen, zema motreko dagoen, ura ere tabaskoa izateko jaio zen, baina azkenean beste gare batzu ziren eta ez zen tabaskorik egon. Baina, Lemoizera bidean. Haze Lanbroa itxasoldetik eta, gaur, pirata goiza dugu. Apenas ikusten da ezer itxasoaldetik. Zeintzuk ibiliko itxasoan. Venga, Kosta Bizkainako klasiko bat, Lemoizko zentra nuklearra, hementxe, ikustean. Orain ez dakigu energia berriztagarri zentro operatibo bat den, probak egiteko, superpistifaktoria edo CD Montre, baina, agian egunen baten hortik ateratzen dugu energia baita, así que todo puede ser en este mundo de Dios. Venga, Lemoiz, oin ja, urrengoa, Plentzia, Plentzia. Bakixo eta Txakolintxue. Hemen Furiosa. Mando apalitz bezala eta kubierta berriekin. Azkenean errepidez goazelez, alik eta estusenak jartzea. Saiatu naiz. Hauek ere merke-merkeak, Vitoria baina Easy Rider. Hola txike, karreteratik eta ibiltzeko, 1.95koa dia. Hansenek beste batzu da bandamazki, horre, zazpideun sentimetrokoak eta hogeita beratzikoak izango zienak, eta baino estuxeagoak, Orduan, ez dakite, hogeita masortzi bat izangoan, karreterako medidakin edo, hogeita mabi bat. Hogeita sortzi biltzen dira karreteran, eta gero hogeita mabi, como se fuese ja grabelekoak eta horrek. Gero ea Hansenen bizikleta ikusten dugun, nirea mountain bikea da,
ez da biziketarik onena errepidez ibiltzeko, baina bueno, oso polibalentea da. Mendian joateko balio du, gravel pista, alforja jartzeko, karreteratik joateko, edo zer. Eta bueno, gaurkoan probatzen ari gara, errepidea zer moduz ematen zaion. Menditik eta joana naiz, alforjekin, baina bueno, errepidez eta errex. Azkenean triplatoak horixe dauka ona, alforjakin eta joateko beste aukerarik ez dago. Monoplato, ez biplato, ez konturik, Oie ja beste kontu batzutarako dira. Baina bidaiatzeko, edo mixta horietariko bat, Hansenek horrelako bade darama, edo bestela, gure Furiosa. 29ko errubidak izango balitu asko zazero beto, baina bueno, 26koekin behintzat oraingoz konformatu beharra. Venga, baki ura aurrean, Kristone menditzarra dago, ea hurrengo portua zelakoa dugun. Bueno, San Pelayo horretik, bakizun gaude, eta ja horrengo igoera San Pelayo, Bermeora heltzeko, Gaztelugatxe paretik eta pasatuko gara. Super giri moment. Eta barrita energetikoa kakahueteko, krema kakahuete eta mermeladazko sandwicha. Horrekin gero normala, triparik eta esgeiztea, nahiz eta 50.000 kilometro egin. Bueno, hemen txepakion, hortxe Furiosa, Hansen gerizpetara joan zaigu, hau Daniarra da eta ez dakit dagoen. Antxantxe gerizpean, justo furgoneta gorria dauen tokian, antxe dago Hansen. Bueno, jata, polita jata, pena ez garela Berton Goian gelditu, baina bueno, errepideko txirrinduarekin eta etortzeko plentzillatik eta bide polita. Berriro ere, Hanseni tartean alkoholik eta edatea zaio gustatzen, hemen bakion gaude, txakolina beharko egon nuke eskutartean, baina bueno, etorriko naiz beste baten Mari Carmenekin eta ea Gorrondona aurkitzen dugun, Astobiz aurkitu genuen bezala. Eta hor bai, Gorrondona nik uste emango digutela. Igual ingelesez eginezkeo emango digute ardo dastaketaren bat. Bueno, San Pelayo, barrieta energetika eta San Pelayo, neure gerizpera noia. Zelako ondartza bakitxokua, Fucking Hansen. Zetxeu, Daniarrak. Beroarekin eta honek ezin du. Eskandinavos! Otzesio, San Pelayo erbilan. Doniene Gorrondona. Bueno. Horrengo baterako, no perdono. Amen, Hansen. Come on, Hansen. Bueno, apartxe Dragonstone. Ja, apenas egoatzen naiz serialeko kontuetaz. Eta liburuetako kontuetaz. Hau etzian, Barazionen anaia eta hori bitzian errefuxiatuta eta gero Madre de Dragones eta heldu zen Irla ontara eta kontu guztia. Bueno, hemen dana kanpotarrak, gure Hansen bezala. Bueno, kontuz gure Hansenekin, euskera zederto dakieta. Baina beste hauek ez. Así que guia, hementxe justo San Pelayoko goikaldean gaude, Kriston beroa, gogorra izan du da, baina orain janito pizkatxo bat eta Bermiora arte. Eta Bermien ikusiko du, edo Berton Artune Garardoa, edo ja
Potxinian goazen eze mundakatik laidera, iguale berto mundakan hartu zerbezatxu eta jazta. Bueno, kriston beru, Eta nino garrane ama bize dia. Bueno, gure egan zen Relaciones Públicas sortxe doia sokorristiei galdetzera ea laiderako transbordadora nundik irtetzen da. Gari batek amendik mundakatik baina igual bezu garritatik egia esateko. Bueno, hortxe da. Ja, zaila. Papun, bokata atun. Bueno, mundakatxe dode! Entxua piratak eipatu itxuguz eta bitxu. Bizikletori izatetik pirata izatera pasatu gara. Venga, mundakatik leidera goaz. Eta hemen barkito txutxuan. Arrezin jende gehiago sartzean hemen. Bueno, aspaldiko kontuak eta. Izego sortzi terdixek. Ibarren genuen pasakenduna atzo gaua, bertoko elixin, bertoko gazte guztisek, porroak erratzera doazen lekure, osea que loskorik ez dugu egin. Baina, bueno, hemen Ieko portue, ze politxe dan, herri hau, honek amarreak. Eta lekitxo parien. Orduen hemen pare bat argazkatera eta ontxe goiaz. Lekitxora. Habe kafetxo hartzen dagoen. Antxe puntatxo bat ikusten da, areaka, no sé. Lekitutik atoz ondargorantza eta behitxu zer dagoen hemen, Madre Carmelo, atxaspi. Nik ezagutzen nuen bide bada, lekitutik ondargora doan hau, mendesatik abiatuta. Eta zelako katxarroa, Haen biadukto antzeko badao, osea que azpitik ez dago ezer, kaida libre. Bueno, nire ere kotxe bateke horra bera bota baino lehen, banoie bizilgetiaz. Ointxe ondagure. Bueno, hementxe Kalatraban zubila, ondarron gaude eta... Bueno, ez dut uste ondarrokoa Kalatrabanen izango denik. Pentziakoa ere, antzekoa da eta badakizu ez da, ez dela. Baina, bueno, hortxe bai, del Perro Txiko izan zitekeen zubila, badakizu Bilbon eta nola
oso antzeko zubi bat genuen, udaletxean aurrian, eta perrotxiko ditzen zioten por la perra txika. Ordaindu egin behar zen pasatzeko. Eta, aspaldi ere, beste hau ere, ordaindu egin behar zen, eta ez dakit noiz arte izan zen kontu hori, baina, bueno, alako bitxikeriak zubinen inguruan. Hemen, ondarron, katxela porreta. Jaitxe diez, Edo maitxu diez orain edo isengo diez. Bueno, pejon deiela mutrikoarri, nafar zintzoak direla dirudi. Por eso eta, deja alguna discoteca, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo